azeriak 4 oio hil zizkigu. Nola sartu zen azeria gure oiategian? Erraza da, atea zabalik izaten dugu, oioak zelaian libre ibil daitezen. Hori dela eta konponbidea aurkitu nahian, Arduino sistema baten bitartez, atea modu automatikoan ixteko sistema bat ezarri dugu. Modu horretan, argitasuna dagoenean, atea zabalik egoten da eta oioak libre ibil daitezke. Baina gaua iristerakoan, atea itxi egiten da eta beraz azeria ezin izaten da sartu. Zuek ere arazo berdina badaukazue eta antzeko sistema jarri nahi baduzue, sartu egingarria.eus webgunean.